kurtsu bat egin Bai. Ah, bale, arratu, bale. Bateria, memoria edo karreterik gabe geratu zara inoiz? Bueno, aitortu beharra dakat, lehenengotako lan batean tokatu zitzaidala Iruñara manifestazio bat kubritzea eta bateri bakarrarekin jo nintzala. Pentsatzen nuen gauza horiek ez ziala inoiz gertatzen, ezinezkoak ziala gauza horiek gertatzea, baina bai, bateria batekin jo nintzen eta hori, asko maite dudan eta kide dudan lagun bati esker, bateri gehiago lortzeko aukera izan nuen, baina nahiko gaizki pasata. Behin pasazitzaidan, ondorengo gehiago, ez da olakoik gehiago pasatu, horiek behin pasatzen dira. Zer erantzuten diozu argazkiak edozeinek atera ditzake esaten diozu denari? Bueno, 1001 botoi ditu nire kamera ematen diot, eta ez diot, atea zazu ze horrek ba. Inoiz egingo ez zenukeen argazki bat? Egoera zaurgarrian agertu daiteken pertsona bati argazki bat egitea. Argazkietan ondo ateratzen zara? Badaukazu trikimailurik? Kamaran atzian, erosoago sentitzen naiz kamaran aurrian baino, eta normalean edukitzazkedan trikimailuak edo aurrean daukadana gidatzen dudanean, gomendio horiek niretzako ez du balio izaten. Ezkontzak, bataioak eta jaunartzeak, zer nahiago argazkiak ateratzeko? Hiruen artean? Bueno, ezkontzak izango nizuke momentu honetan, pixka bat olako koktel bat badelako beste olako eventoek edo olako ospakizunei dituzten emozio potente guztiak bertan biltzen dialako. Zertan desberdintzen dira zure argazkiak eta beste argazkilarien gandik? Zertan ezberdintzen dian, bote prontoan esango nizuke, badaukedela joera bat, zenbaitetan besteen argazkiak nireak baino gehiago gustatzen zaizkidala askotan. Gero ja badakit nire lana ere maitatzen, baina askotan hori badaukat joera beste baten argazkiak ikusi eta holakoa egin nahiko nuke nik ere eta. Besteik?